Lide Hernando eta Andoni Mutilo Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer musa bidete? Ondo. Ongi. Bai. Naiko ondo. Bai. Oso ondo. Bueno, gaur zita bat genuen, aspaldi jarrita. Gera elkarteak antolatuta, bikografiak. Eta bakizue bikografietan egiten dena da, zuen biografiak errepasatu. Lasai, sekreturik ez duzu zertan kontatu beharko, baina saiatuko gara hor, lan pixkot egiten zuen, bueno, kontu kontari aritzeko zuen bizitzan inguruan. Elkar galdetu nahi baduzu ere, ausartu. Ez da problemik. Ni oso erosagotan ez galderak egiten. Beraz, prest. Baina zurire bai, Hemen denak prest. Bazen. Ederki, zera, ordu bat egonen gara gutxi gora bera solasin, eta hasiko gara gure, zuen infantziatik pixko bat errepaso egiten, eta gero bukatuko dugu test azkar batekin. Hor, xarma izango du azkar kontest erantzutiak, bai? Ez pentsatu, ez dira galdera hor superzaiak, beraz, lasai egon. Saiatuko gara, haunitz, behintzat, behar bada zeharka, baina pandemian inguruan ez dut galdetuko. Edo igual beharra duzue. Nik pertsonaki ez. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu, ez? Zeharka teiko da, ez? Imposiblea da. Egia erran nire buruari helburu jarri diot. Ez dugu pandemia solastuko, baina... Bueno, ateratzen bada, ez dizkiotateak itxiko. Atera da, ja. Listo, ikusiko dugu. Orduan, guazen atzera denboran, pandemiarik ez zegoen garai horretara, zuek txikiak zineten garai horretara, zuen etxeetara, zuen gelara. Esplikatuko jo zuen gela, nolakoa zen, ez dakit, 8 urte zenituztenean, horrekin egiten zenuten lo, etxean ze giro zenuten, ze ikusten zenuten telebistan, zuen gelan ze liburu zeuden. Nahiko txikia zen, baina zuen leio nahiko handi bat eta parke, zuaitzez dutetako parke batera. Eta, esango nuke liburu asko ukiditu dela gelan, aspaldi, betidanik. Eta, nik uste ez zegoela, radiokaset bat beti musika entzuteko zerbait ere beti. Hori, musika eta liburuak beti. Pelutxerik adibidez ez nuen. Ez du inoiz euki pelutxerik. Eta, bixe, esango nuke. Galdera oso ona. Denboran atzera egin eta irudikatzea zan kosta egite zait. Nire kasuan gainera, den konturatu naiz, ez du zer ikusirik 5 urte nitunean zegela neukan eta nola bizi nintzen edo 8 urtekin. Nire kasuan gainera gertatu zen nik 6 urte nitunean gure aita hile egin zala. Eta orduan, ordura arte anaiarekin, nire anai zaharrenarekin lo egiten nuen eta konpartitzen genuen gela, zinen batera ondo moldatzen gainera. 6 urteko diferentzia eta beti burruketan erote ginen eta horrela. Biok egiten genuen lo, eta gero aita hil ondoren, ni pasan nintzen amaren logelara eta amarekin egiten nuen lo. Bai, bakutze gure doea, baina orduan, segurazki 7 urte nitunetik eta nera bezalora arte, nik amarekin egin nuen lo. Eta gerora, iaia ahaztu egin dut hori, baina urte detxenetan egon nintzen, da orduan etzun zer ikusirik anaiarekin konpartitzea logela edo amarekin. Bai, eta logelak ere beste itxura batzun, eta... Nik jostaioak inguruan ez baten eta ez bestean gehiagin dituen pelutxeak ez dara. Eta liburuak, baina zerbait geroago izango zen. 10 urte nituenen edo horrela, baten hasi nintzalako, baina liburuak jaten, zuzenean. Bai, eta hor piztu zitzaidan irakurzaletasuna. Gero ere aldatu zen, gero musikarekin hasi nintzen. Gero musika ero moduan ere kontsumitzen eta entzuten eta bai, baina hori geroago izan zen. Zuk anai arrebari badaukazu adibidez? Ez, bakarra. Anaiak batzutan, zure kasuan helduagoa zen edo zu helduagoa? Bai, gu lau anai arreba geha eta ni txikina naiz. Orduan, anaia bat eta 2 arreba. Anai arrebak batzutan egiten zuten, ez? Beti beraiek ekartzen zuten musika etxera. Nire kasuan bai, argi eta garbi gainera. Nik kutxeura niri musikarekin zaletasuna, baina baita ere ero moduan, besterik ez, gainontzeko guztia desagertu egin zen, nik izango dituen 13 bat urte edo. Ordura arte musika etxean asko entzuten genuen, batez ere anai arreben aldetik, eta orduan referentzia oso ezberdinak ditu, gainera gusto musikal oso ezberdinak zituzten. Anai arrena kuriosa zan, entzuten dituen, batetik Michael Field bezalako gauzak, eta gero rocka ere oso gustoko zuen, Bruce Springsteen eta 80ko hamarkadako
rock banda asko bai, eta bar, nire arreba zaharrenak adibidez Mekano entzutezun dalakoak bai, orduan, bueno, netzako ni banda horiekin hasi naiz, da orduan nintzen jabetzen, baina gerora arrasta handia izan duten nire musika zaletasunean ere. Nik adibidez, 80ko hamarkadako musika, txikitan entzuten un hori, ez nion kasondirik egiten. Nera nahi, The Smiths entzutzen, niri rollo bat iritu zitzen, batek gustatzen. Nire Smitha musika pillo entzutzen, ni superpoperoan itzan. Gaina dena, inglesez, anglosajoia, nera nahi kontrakoak gorrotu zuten nik entzuten musika, baina gero, azkenean urteak pasa dira, eta konturatu naiz, beraien referentzia asko, netzako oso garrantzitsuak izan diala. Bai, asko zordietzen horretan. Zure kasuan, Lide, nork egiten zuen tori hau, entzun hau? Hain zuzen, zuitz egiten ari zinean bitartean, konturatu naiz ze irakasle gutxi izan ditudan musikan nik bizitzan zehar. Bai, beti dezun hon ikasia, ez? Eta etxean musika entzuten zen, baina nire gurasoak beti gidatu izan dira momentuan modan zegoen musika. Pues ella baila sola, The Course, Bruce Springsteen, ez zen como momentuan zegoena entzute zuten, gustatzen zitzaiena, filtratzen zen da etxean sartzen zen, ez? Baina gero nik hori alaba bakarra izan da eta lehengusuen artetik ni izan da zarrena, ni nintzen igual bretxa hori ireki bertzuna. Eta orduan, nola egin zenuen? Zu izan zea autodidakta zentzu horretan? Bai, batetik autodidakta izan naiz, ni hasi nintzen gurasoek etxera ekartzen zuten horretatik deskubritzen zer gustatzen zitzaidan niri, batetik musika zarra edo soula, Marvin Gaye, Whitney Houston pixkat, Mariah Carey, diva, superdiva horiek, hasten nintzen gelan abesten, adibidez. Eta gero ja, oporretara juten hasi ginen beste familia batekin, eta familia horretako alaba ni baino zarrago zan da horrek euskal musika, euskal rocka entzutezun. Eta horrek arrastratu nindun berri txarrak zutagar eta guzti hauetara. Biek, ez dugu aurkezpenan ez dugu erran, bakoitza, ze lanbide edo ze ofizio duzuen, pixkanak abiango gara pixkote aletzen hori, baina bai biei gustatzen zizuela holtza eta sortzea. Txikitan hori, nabai zenuten? Bai, zineten zuen Gabonetako, ez? Gabon zarretako egun horretan etxean show egiten zuen hori, eskolako antzerkian. Nik bai. Baina, ez zait inoiz iruditu hori zanik zerbait nabarmentzekoa, nik uste normalen azala. Famili bazkaritan daola norbaitek hartzea momentu hortan sormenerako momentua. Nik uste gero ere familian hori lehengusu asko gara eta bat baino gehiago atera gea hola faranduleroak. Orduan, nahiko normala zen lehengusu hon artean, zehoz egitea. Farandulero, esan du. Bai, gustatu zaite. Gaina, hitz hori gustoko dut, bai. Edo kabaretaria, eta bai. Nire kasuan, txikitatik oso gustoko nituen, antzerkia, dantza, musika, dena, ez? Etxean ere, eta batez ere bi arrebekin askotan ibiltze ginen mozorrotzen, ez? Gondukan nola kutxa handi bat, eta hor arropa zarpilu bat, hor beti ibiltze ginen jolasten, eta bar. Baina, aldi berean gero ni oso lotxatean itzan. Eta orduan, olakotan, baipatu duzun moduan, ez da, Gabonetan da horrela, etxean beste konfidantza bat zegoen, baina ez nik urrats hori ematen. Enitan hasten kantatzen ordenen aurrian eta horrela ez, orduan, bi alde horiek nituen. Alde batetik oso gustoko nuen, eta batzutan, segunetan zainekin, egiten nuen, baina gero bestalde, eta batez ere ezagutzen ez nuen jendearen aurrean, ezinezkoa, ni oso lotxatean nintzen. Nintzen, diozu? Naiz. Baina, kasu honetan, eta lotxari dagokionez iruditzen zait, bi muturretan ibiltzen naizela gaur egun. Bai, batzutan, lotxatia naizelako oraindik ere, eta lagunek esateate, zea izango zen zu lotxatia. Bai, naiz, eta gero aldi beran ere, nire lotxa askotan muturrera ematen dut, eta gainditzen ibiltzen naiz, eta batzutan lotxagabe plantak ere egiten ditut. Baina planta da, itxura da. Nire lagun batek erraten du, haurtzaroan umeak bi taldetan sailkatzen direla. Plazan egoten zirenak, eskola bukatu eta arratsalde guzia, edo solfeo, trikitixa, gitarra, bertsolaritza, antzerkia, holako extraeskolarrak egiten zituztenak. Zuek, ze taldetan? Dana. Esango nuke. Nik uste 8 urte bitarte plazan, denbora guztian, da gero ja hasi ziren gurasoak, ni pixkat
enkarrilatzen, eta solfeo, trikitixa, abesbatza, eta inglesa. Dena, nik zalantzarik ez, bigarren taldekoa. Izan ez beti, kursillo guztikin ditut, ikastaro guztikin ditut bata besteren atzetik. Bueno, kostazitzaidan astea, hori ere bai, segurazki 10 urte arte enun ezer egiten. Ere anaiarrek kirola egiten zuten nik enun ezer egiten. Ni etxean egon telebista ikusten, eta orduak eta orduak ematen ditun. Bai, gero bai, hasi nintzen, dantzak eman dit niri. Etzako, bueno, musika egiten hasi nintzen, solfeo egiten, piano pixkatore jotzen, baina gero soalperra nintzen da gutzi nun. Baina gero dantzan hasi nintzen 11 urtekin, eta niretzako ezinbestekoa izan da bizitzan. Euskal dantzekin hasi zinen? Euskal dantzekin hasi nintzen, fandango tarinariko txapelketetara herri-zerri joaten ibili nintzen urtetan, gero Donostian eskola dantzataldean sartu nintzen, eta urte pila eman nun, eta horre nik benetan, gauza bat baldin badago segurazki nire bizitzan klabe izan dena, ez da? Ni nahi zena nola betere identifikatzen edo zehazten nola betere lagundu diana, dantza izan da. Argi eta garbi. Bueno, ez dago zertan hautatu beharrik, gauza askoren ondorio gea. Baina, dantzan niretzako ezinbestekoa izan da, eta da, gaur egun ere. Eta nola gogoratzen dituzu, fandango tarinari txapelketa horiek? Oso urruti gelitzen dizkit gainera, eta urte askotan ibili nintzen. Nola gogatzen ditut. Jo, hau ederra izan zen. Gauza askoren artean, Euskal Herriko eta berezik Gipuzkoako herri asko ezagutzeko aukera izan nolako, aitzaki horrekin. Gara, herri zer biltze ginen, da gaina gara hartan txapelketa asko gotezian, orduan, ba hori ez, kotxe hartu eta asteburu hontan gaur dako emanaldia hemen, ez dakit, demagun Bergaran izaten zen Euskal Herriko txapelketa, orduan izaten zen plazarik garrantzitsuenetakoa. Baina gero herri txiki pilo batera ere joaten ginen, eta orduan, ba hori biltze ginen, herri zerri. Bai, oso oroitzapen ederrak ditut, gainera, ni Hernanikoa naiz eta Hernanin gainera jende asko hartzen genuen parte, orduan lagun taldea ginen, eta orduan oso ondo pasatzen genuen gure artean, da bar. Bai, ederra zan, oso horitzapen onak ditut gara hartakoak. Bueno, gero, hasi zinen fandango tarinarina egiten, baina gero dantza asko probatu dituzuz. Bai, euskal dantza izan zen ere oinarria, eta izan da, baina gero eskola dantza taldean urte asko eman ditun, hor tartean hasi nintzen, 20 urte nitunean dantza garaikidean horla klase batzuk eman ditun, gero utzi nun berehala, ez da momentua. Baina gero ja eskola utzi nuenean, dantza taldea utzi nuenean, argi neukan beste dantza estilo batzutan ere, erakatu nahi nula, probatu nahi nitula, hasi nintzen, jazz dantza ditzen diotena, edo funkia, talako gauzak egiten hasi nintzen, hip-hopa ere asko gustatzen zait, oso gutxi egin dute, baina ikeragarri gustatzen zait eta musika estiloagatik ere, eta horrek ere asko lagundu du, ezta? Gero dantza garaikidean hasi nintzen, da horria buru belarri sartu nintzen geroago, eta azkenen urtetan kontakt improvisazioan. Eta horrek berriz ere, beste behin ere bizitza aldatu egin dit. Benetan, netzako eraldaketa izan da. Gainera, horrein kontakt improvisazioa, ez dakit ezagutza zuen, baina izenak esaten du, kontaktua dago. Eta askotan dantzatzen dugu, pertsonen artean, kontakto fisiko zuzenean, eta momentu honetan pandemiaren ondorioz behin atera da pandemia. Alerta. Momentu honetan hori da ondoazarik arriskutsuenetakoa. Asko botatzen dut faltan, eta gaur amestu indet, kontakta dantzatzen nahi nitzala. Egia erran garapen handia da, fandango tarinanetik kontaktera, bada aldea. Bai. Gara amestu indet, ikeragarri botatzen faltan. Ongi dantzatzen zenuen, gustora egoten zinen ametxean? Netzako ongi gaizki dantzatzea ez dago. Da, gozatzea dantzatzearekin. Netzako jende asko esatu, eske nik ez dakit dantzatzen, ez dut ongi dantzatzen. Netzako hori ez da existitzen. Gustoko baldin badezu dantzatzea, emate bai zu bizipoz eta plazerra, ikeragarri ondo dantzatuko duzu, seguru. Eta kontrakoa, agian dantzari sotrebe izango zea forman, ez da? Baina ez badezu sentitzen eta ez badezu bizitzen, sentitzen dut, baina forma izango da. Eta bai asko botatzen faltan, gaur amestu dut eta goizan esnatu berrietan ez, ama, kiston pila botatzen faltan dantza eta kontakteko familia ditzen dutena, lagunak. Bai. Bueltatuko da, noiz bai bueltatuko da. Iritsiko da laizter, espero dezagun. Zuli de dantzan zen moldatzen zara? Badet ritmoa. Ez naiz oso, nola esaten da,
Osea, nahiko rigida naiz, ez kontrakoa. Baina, adibidez, lehen famili giroan da sortzen zian momentu farandulero horiek. Gehiago zian dantzara bideratuak, ez nia besten. Nia besten nahiko berandu hasi naiz publiko aurrean. Jendean aurrean gehiago zan, dantzatu. Ikastolako festan dantzakin behartziala, eta ez dakize ni horri biltzen nintzen beste lagun batekin hor koreografiak asmatzen, ez dakize, oso koreografia txungoak, baina, bueno. Spice Girls. Spice Girls, total, Aqua, oie banak. Eta hemendikat, aitare, eta gauza horiek. Gehiago zan dantza, txikitan. Eta orduan, hortik gelitzen zaitzeo zen. Baina, ez ja oain nire benetako afizioa abestea da, eta abestea eta instrumentua jotzea. Baina, gustoko dut dantza. Eta ez ahaztu oso lotuta daudela, eta holtza gainean ere... Batez ere interesatzen nahi zait azken 2 urteetan edola, espresibidadea estenatokian da, gauza bat, hasiera batean musikari askori, eta igual Euskal Herrian gehiago atribituko nintzake esatera, ez zaigu asko, ez dugu erreferente oso superespresibo edo ondo mugitzen danik euki. Ez da horikoen izan. Gehiago, abeslari honak, instrumentu jotzaile oso honak, baina ez, espresio aldetik eta gorpuz mugimendu aldetik asko oso referente izan direnak. Eta azken aldean banabil, Euskal Herri kanpotik ere behiratzen nola egiten duten bestek eta eta ez dantzatu estenatokian, baina bai. Adierazi. Adierazi. Bezala dantza azkenean. Ja, hori da. Dantza ez da bakarrik mugitzea, baizik eta adieraztea, sentitzea, eta estenan zaudenean kantatzen. Bental, sentitzen baldin badezu eta adierazten baldin badezu. Bai, eta ezberdintasuna nabarmena da, Nik ere betik ikusita norbaitola abesten eta espresioa lantzen gorputzarekin, iriste zaizu asko ze gehiago. Andoni pixka kontatu digun bere garapena nola hasi zen, Fandangotarinarenetik kontaktera. Zu gaur egun Lier taldeko abeslaria eta gitarjolea zara. Azidozko ametsak garratzi izan daitezke kolpetik esnatzean zu oraindik bazaude men gezurrak idaztean irazten zaitu egiak lezioa ikasita
Baina zuk ere badaukazu horratzean bertze, esperientzia bat, xalbala. Kontatu pixkat. Bai, baliteken ere astapena izatea, xalbala. Astapen ederra izan zuten, orain xume kontatzen du, baina Donostiko Piratetan Egia da. Ez dakit nola lortu genuen Donostiko Piratetako ostiralean, portua beteta, eta hor, berbena tale bat zen, eta, ikastolako hainbat lagun batu ginen, eta, danetik jotze genuen, Alaitz eta Maider, ez dakit oin, berri txarrak entzego ze, dana, euskal musika, Jose Ripeau. Baina, zuk orduan Trikitixa, jotzen zenuen ez gitarra jotzen zenuen? Nik hor, abestu eta panderoa. Abestu eta panderoa. Bai, eta, eske, ni eta beste kidea zan Onintza Rojas, nire ikastolako kidea, eta bera da Trikitixa, biok Trikitixa ikaste genuen batera. Gero biok Koban taldea sortu genuen, eta, bera zan Trikitixa jolea, eta nik hor panderoa jotzen. Beraz, Xalkalan, Koban, eta gero Lier, bakarka hasia. Koban eta Lier paretxu sortu ziren. Eta nola egin zenun Lierrera salto eta gainera bakarka? Hasieran bakarka hasi zinen? Bai, masterra Bartzelonan nuela, karreran ja hasi nintzen hainbat abesti sortzen etxean, baina ez nintzen erakustera iritsi. Baina hasi nintzen ja afizionatzen idaztera eta akorde batzukin probatzera zemuz ateratzen zitzaidan hori, abestien konposaketa. Eta, guztio hartu nion, da gero Bartzelonan master bat ikastea jo nintzen, eta hor, gehiago animatu nintzen, kalean jotzera noizbait, abesti batzuk sortu, abesti horiek kalean jo, euskeraz, Bartzelonan, karo, dana zen, como super... Ez horren bestetan, baina batean nintzen lau bat aldiz, hola, Graziako auzoan. Eta, eman zizuten dirurik edo da? Bai, zuzte bai. Berendatzeko? Bai, klaro. Gero afarian hor, zerbezak eta hola. Eta gero ja Donostira itzuli nintzen, eta hasi nintzen lehenbizi pianista batekin kalean jotzen, beste soula eta, inglesez. Eta gero ni hasi nintzen abestia ja grabatzen Zaldibiko baserri baten. Eta maketa innun, Lierren maketa. Eta gero ja jotzen hasi nintzen. Bakarka. Eta noiz erabaki zenuen bakarkatik taldera pasatzea? Hori izan zen, maiatzean hasi nintzen, 2015ko maiatzan, atera nuen maketa eta hasi nintzen jotzen tabernetan eta olako leku txikitxotan. Eta azaroan lagun batek Unai Pelaio, Pelax taldeko, Pelax musikariak, prestatu zuen, antolatu zuen jaialdi bat Egiako Gazteszenan, eta esan zigun, neri esan zian, nahi dutzu jotzea, baina gustatuko litzateke probatu dezazun banda bat juntatzen, berak eman behar izan zian nahi ideia. Eske. Bai, da beste gauzetako bat, askotan emakumeak bakaguna ez ni, tarratu nun pilo bat pentsatzen egin nezakela musika agenda aurrean. Azteko, hasi nintzen igual 22-23 urtekin, eta nera mana besten bakarrik etxean, 10 urtetatik, 13 urte, hori batetik, eta gero, bakarkan egon hor nire gitarritakin daula, eta norbaitek, gizon batek kanpotik, eman behar izan zian aholkua, zeba ez dezu banda, diten ze zure musikak igual, ez dakit ondo gatuko litzaioke rock kutsuko talde bat. Arron, bildu ginen batzuk, jo genuen kontzertu bat, eta jazta, eta hortuztik. Zedigarria esaten nahi zeana, azaldu dezun moduan, nik kontrako hain nintzalako pentsatzen orain bukaeran. Hain nintzen pentsatzen, ausartazu, bakarrik, zure gaztetasunarekin, esatea, maketa bat egingo dut, eta grabatu egingo dut, eta hasiko naiz kontzertuak ematen, ez dakat beste talde baten babesaren beharrik, ni horrela nintzen pentsatzen, eta batean zuk historia bera kontatzen zuen, beste aldetik ikusita. Zure proiektua banda batekin eramateko eta banda hortako jendea probabilitate handigoa dago gizonezkoak izatea. Bai. Zuk lideratu behar dezu banda hori. Eta liderran papera askok ez dugu ikasi bizitzan, ez? Eta gai emakume izan da. Hortik nindoan, gehiago. Eta orain? Orain, eske orain taldea gera, baina ez da ni eta nire banda, baizik eta taldea gera, orduan, ez esango denon artean erabakitza ditugun gauzak, ze beti badaude batzuk horre igual
karrotik gehiago tira egiten dutenak, ez? Hori naturala da. Bai. Baina, bueno, bai. Batzutan lidergoa hartzen dut, bai. Askotan. Bueno, hau ikusten arenak errango du, jo, Andoni, ze ausardia daukan galderak egiteko, zizu, galderak egiten oso ona zara eta eskarmentu handia daukazu gainera. Ez dakit nahi zen, baina asko zen erosago egoten ez galderak egiten erantzuten baino. Claro, hori da urte askotan egon zaelako irratian lanean, Bai. eta pixkat, gogoratuko dugu nola izan ziren irratiko astapen horiek, eta zer eman dizun irratiak? Asko eman dit. Lehen esan dizuet, batean erabezaran 13 urtekin edo zinitzala musika entzuten, baina besterik etzala existitzen, baina zinitzan irratia entzuten. Ordu hartik irratia, nire amak batez ere etxean asko entzuteko ohitura bazun. Bai, baina, bueno, nik ordu hartik irratiri nion kaso handirik egiten. Daruna zinitzan irratia entzuten, batez ere musikako irratiak entzuten, baina gauta egun osoan. Eta garai berean, Euskadi Gaztea sortu zuten gainera. 1990 urtean, buruzari naiz. Eta orduan, hori eta los 40 eta Nikolakoak entzuten dituen batez ere. Eta hala urte askotan egon naiz. Oraindik pentsa garai hartan, kasetean grabatzen dituen kantuak entzuten ditut, askotan. Txean, baina, apropos, musika kate zaharroitako bat berreskuratu eta konpondu egin nuen, eta oraindik gaur bertan kaset zaharroitako batzuk entzuten ditu naiz. Garai hartan, irratian jartzen zuten musika entzuten ditu naiz, bai. Orduan, irratia batean nire lagunik gertukoena izatera pasazan nola bait. Nik esan bertzidan, gero nik, ez neukan oso argi, baina kazetaritza ikasi nun, eta gustora, gero egia esan ikasketekin, kriston krisia izan nun. Inoiz nuke pentsatuko kazetari bezala lan egingo nunik. Kazetaritza ikasten eta batez ere bukatzen izanean, baina bapaten praktikak lortu nituen. Garai hartan 5 urte zian kazetaritza. Leioan ikasi nun, enuen fundamentu handirik egin, egia esan, ikasten ari nintzanean. Ordu arte ikasle nahiko fina izan eta bapaten unibertsitate iritsita izan zen, despasea, gaur egon esan dezaket. Eta aldi berean ere, ez egon bat ere pozik ere fakultatearekin, irakasteko moduarekin, ereduarekin eta bar. Baina krisi handi batekin ere nahaztu zan dena, krisi pertsonala. Baina praktikak lortu nituen, praktika hori esker telebistan lanean hasi nintzen, edo praktikak egiten, eta horri esker izan un aukera kazetari lana praktikan, edo egiteko, ikasteko, eta horri esker egin dut lana kazetari bezala nire bizitzan, ia 20 urtez. Lehendabiziko urteak telebistan eman ditu, redaktoren moduan hainbat programa ezberdinetan eta informatiboetan eta bar. Eta gero, 2001an, froga bat egin nun, udan ordezkoak egiteko Euskadi Irratian edo Gaztean. Gero, batean zen Gaztean ere, txikitako ametsa. Galetu nintzen, zuk non egingo zen dituzke, Euskadi Irratian edo Gaztean? Da nuen bi aldiz pentsatzen, Gaztean, mesedez, hau izango dituzteken ere, txikitako ametsik handina baten errealidade bihurtzea. Eta lortu nun, uda hortan lan eskaini zidaten, da nio, nire bizitzako ametsik ederrenetakoa bete zan. Eta gero bainera, utxune bat sortu zan, eta 6 urtez aritu nintzen, Gaztean lanean. Eta gero, pena hondik baina utzi egin nun, arrazoi ezberdinengatik. Pentsatzen nun ere irratiko ibilbidea hortxe amaituko zala, gainera garai beretsuan ere magisteritzare egin nun, eta irakasle bezala lanean hasi nintzen, biak konpaginatzen den bilen, urte bete atzerrian eman nuen, aida joan euskara irakasten, bai, hori oso urte deigarria eta berexia izan zen. Eta bueltan, eneukan lanik, enekin zer egin barun ere bizitzarekin, erabakin nuen etxera bueltatzea. Eta hor, gutxinen esperu nunean, Euskadi Irratian lanean hasteko aukera izan nuen. Gauza bera, udako ordezko bat, hasiera batean, besterik ez, eta azkenen 8 urte eman ditut Euskadi Irratian. Beraz, azkenean, irratian ere, irratiak asko eman dit, maila asko dan. Irratiari asko eskaini diot nire bizitzan. Irratiak batez ere lanerako ordu nahiko, ezoikoak, aldrebesak ere baditu. Urte askotan asteburutan lanean adibidez. Esango dizut, zuek ere kontzertuetan, beti asteburuetan, ordu txikitan, eta, kasik korrontaren kontra bizitzearena niretzako ohitu nintzen hortara ere. Baina, asko eman dit eta nik gaur egun naizena
zentzu handi baten irratiri eskerri izan da. Jota galdera bat, adibidez, Euskadi Irratian lan egiten duen horbait behar bada kanpoko batek imaginatzen du, ez? Elkarrezketak egiten, albistegia, baino Euskadi Gaztean goizean goiz, hain umore ona, hain adrenalina, hain atope, hori nola lortzen zenuten? Bai, gainera ikasturte batean goizeko txanda horretan aritu nintzen lanean. Bere garaian salgai izan ezun programa horrek, eta batean urte osoko ordezkapena egin nuen, eta literal, goizeko 6 sartzen ginen lanera, 7 zuzenean, antenan, eta goizeko 6 iretze ginen batzutan grabatzen, edozein sketch, edozein gauza, piztuite ginen, erdilo iriste ginen, jaiki orduko nekatuta berriz ere, ez? Piztu egite ginen, eta gero gainera, urte hori oso eroa izan zen, aldiren lanarekin lotuta, oso gogorra izan zen eta aldiren oso ondo pasan, dena nahaztuta. Batutan, bizitan gertatzen den bezala, ezta? Bai, eta batzutan, baina negarrez bukatzea genuen, baina barre algaraka. Bai. Igual zuk irratia pizten zenunean goizean bera entzungo zenun? Agian, ez dugu kalkulu. Ze urtetan, azken urtetan izan dago, ez? Azken 7-8. Claro, gaur egungo Gaztean egon izan, 2001-2007 urteen bitartean. Eta gerora, bai, zu orduan erabe, edo ume... Irratia, ez dakit, nik ez dut asko entzun irratia. Eta da gauza bat, orain musikan sartu nahi zenetik, deigarria gintzaiten zerbait, ez? Nik ere, komunikazio ikasi nuen, baina nik kazetari hitza nahi nun, eta gomendatu ziaten lehioara ez jutea. Familian bi kazetari ditu, eta esan ziaten ez. Ez dakit gaur egun kazetari gandela egun, ez dakit gaur egun. Orain aldatu da egoera, ez dakit lehioa, bueno. Eta nik ikasi zen orduan. Deuston. A ber, pues bueno, ez da egolako oso garro hortaz, baina ondo ikasi nuen, esan behar dut, komunikazio gradua Deuston oso ondo antolatu da dagoela. Eta hoxe, ez dakit zertaz eginen izketan, baina hori. Eta kazetari ofizioa noizbait albisteak idazten eta egin zara? Argian egontzen praktiketan, da gero kolaboratzaile horre atal bat eskaini zidaten niri eta nire ikaskide bati. Eta ginen, auzolana ardatz zuten proiektuen inguruan, eta oso polita izan zen. Urte oso bat egon ginen hola. Bueno, beraz hasian esan dugu ez, elkarren arteko zera zubiak sortuko genitula, lehenengoa dira eszenatokia, bigarrena... Nik gogorakat irratian, gainera Euskadi Irratian azkenengo urtetan lanean aritu nintzenean, zorain estedentzia nago, estedentzia luzea hartu nuen, eta horra erinez luzaten eta luzaten, baina gogorakat kantu kontari musika saioa egiten aritu nintzen 2 urte luzez, eta tartean zuen musikare jarri nuen, jakina, bai. Eszedentzia aipatu duzu, nola hartu zenuen erabaki hori? Eszedentzia bat hartzeko? Hori... Zaila izan behar du, edo ez? Urte askon eramatzen ideia horri bueltak ematen. Eta askotan lanean ere, batez ere ez daukazunean lanpostu finkoa, ez? Arriskuri ere badago, ez da? Denboraldi luzea hartu eta gero euskalo, ez da? Lanera itzutzeko aukera izango dut duzun ala ez. Bueno, Euskadi Irratian makro posaketa bat egin zuten eta oso luzea neketxua izan zen, baina nik nire kasuan lanpostua lortu nuen. Eta horrek nolabait ere eman zidan, lasaitasun hori, eszedentzia bat hartu eta jakindak gero ere lanera itzul nintekeela. Eta orduan, urteak nera matzen horri bueltak ematen esan bezala, baina erabaki pertsonala izan zen batez ere. Lanean iniz, baina gustora egon, egia esan, musika saio hori egiten. Ni bakarrik, gogorra ere egite zitzaidan, faltan botatzen un lantalde baten babesa, eta ordu asko ordena gehi aurrean, baina aldiren gero asko gozatzen un musika saio hori egiten. Eta aldi beren, pentsatzen un, baina atxeden hartu nahi dut, zertarako, ez dakit oso ondo zertarako. Eta apropos gainera ez enun ordezko plan zehatz bat osatu, enun lana ordezkatu nahi beste zerbaitekin. Pentsatzen un, atxeden hartuko dut, urtebete oparituko dut nire buruari, eta gainera, nahiz eta 1000 ideia izan buruan, ez dut planin bat egingo. Eta gero, iristen denean momentua, momentuan erabakiko zer egin nahi duten. Eta alaxe egin, bai, erabakia hartzea kosta egin zitzaidan, baina
momentu honetan behintzat esan dezaket, nire bizitzan hartu duten erabakirik onenetakoa izan dela. Edo hala sentitzen dut momentu honetan behintzat. Etorkizunen ez dakit zer esango duten, baina momentu honetan argi eta garbi. Eta besteak beste, eszedentzia horri esker, sortu da esnatu naiz? Bai. Bai, bueno, oso pozik nagoelako eta oraindik ere harrigarria iruditzen zaidalako nun sartu nahi zen eta zertan nahi zen. Hala da. Eszedentzia hartu nunean gaina, esan bezala, ideia ezberdinak manitu buruan, baina inondik inora ez zedan bururatuko idazten hasiko nintzenik, antzerki obra baten itxura zeukan zerbait idazten hasiko nintzenik, eta gero hori gainera taularatu egin nula. Nik esan bezala txikitatik oso gustuko izan dut musika, kantatzea, antzerkia, baina, bueno, gero landu izan ditut gauza batzuk, baina beti afizio moduan, ez da, dantzari eskaini dut denbora gehien, baina gero ere antzerkia egin izan dut modu intermitentean, musika niretzako ezinbesteko izan da, gero kantatu oso gustoko nuen, baina enun kantatzen gainera beti ahotsarekin hor arazoak, beti afoniko gatzen nintzen, orduan, bueno, nolabait ere kasi debekatu egin nion ere buruari kantatzea, urte askotan. Eta eszedentzia hartu, eta handik gutxira, bueno, esnatu gaur egungo ikuskizun honen lehendabiziko ideia bururatu zitzaidan. Baina dutxan neon, eta batean etorkizitzen ideia bat, ez? Biloz izan nahi duen baserritarra. Grazia intzidan, enion kaso handirik egin ere ideia horri. Eta ordu arte gainera, bueno, tarteka bururatzen zitzezkian historio xelebreak, eta baina enitzen inoiz jartzen hori forma matera benetan. Nik horrekin ere gainera zorra handia neukan, ez da? Lanean baiz, sormena lantzen nuen, baina bete beharra zenean bakarrik egiten nuen. Nire kabuz, ez. Oso gutxitan hasi izan nintzen zerbait horrela gauzatzera, baina hasi izan nintzen gutxi horietan ere gainera normalean erdizka utzi egin nuen, bazterren utzen nuen. Eta orduan kosta egin zitzaidan, da nahiz eta denbora izan, nahiz eta gogoa izan, kosta egin zitzaidan, eta erdi utzi egin nuen, baina bueno, azkenean nire buruari esanean, Andoni, begira, zuregatik egintzazu. Hemen zure buruari opari hori, bukatu zazu gutxienez buruan daukazun histori hori, idatzi zazu, eta gero-gerokoak. Eta azkenean kabaretarekin abiloren emanaldiak eskaintzen. Eta rendik flipa bitet. Zeinek esan bertzian hor sartuko nintzela, mundu enten sartuko nintzela. Laguntza handi izan dut horretarako, baina bai nire ideia horren emaitza izan da esnatu naiz. Flipatu dut, edo flipatzen dute, zerran duzu hitza, ez dakit, oholtzak zer ematen dizue? Zuri lide zer ematen dizu oholtzak? Eske ez dakit deskribatzen, ze momentuan nagoen naiz konstiente. Osea, da zerbait, hasiera batean, lehenbiziko aldiz oholtzara egon nintzen garaietan, oso konstiente nintzen egiten nuen guztiaz. Bai. Egingo dut hau, altxabet gehiegi besoa emango dut oso juligan, ez naiz makurtuko, ze igual ikusiko zait kanalilloa, edo soinekoakin nago ezin dut baflean gainean jarri hankaz, eta guan ja. Ni gotzen naiz, bukatza kontzertua eta hor berriz esnatzen. Bueno, ez, bitartean ere baditut, ez da, naiz bipolarra, baina esatet, duela ezagitzen bat denbora ja erabaki nun, nire ustea, eta bai. Hala ere, ezagit, fluir. kanpotik entzun da, oaintxe deskribatzen izan nahi dut zait,
hasieran arrazoizenetik dena kontrolatu nahi zenula, eta denola ere zure buruari baimena baten diozula kontrol hori askatzeko, ezta? Eta gozatu, iruditzen zaizu, konparatu beharko bazen nuiz gozatzen duzu, orain gehiago gozatzen duzun lehen baino? Dudarik gabe. Orain ere, eta orain ikusten ez publikoa asko zer gehiago gozatzen. Izan azkenean elkarrizketa bat. Bai, ni askatzen jun naiz eta eske betik ikusten da. Nor ari den dana neurtzen, norrek daukan... nor dagoen dana milimetrikoki pentsatzen nola gingo duen eta ez dago naske, ez da norbera, ez da igo eta ari da pixkat. Igual antzerkian ez da berdinez, antzerkian bai inberrezula paper bat, ez? Bueno, eta musikan igual ere bai, ez dut esango ez dut, nik ere, ni ez naiz hola, ez dut gian, ni beste, baina bai nik uste aske dela hitza. Ados daude, aske... Bat askeagoa da holtzan, hori ematen dizu holtzak askatasuna? Niri zaila egiten zait ere deskribatzea, baina... Bai, eta nire kasuan adibidez, orain momentu honetan, kabaretarekin ni beste pertsonei baten azalean sartzen naiz, eta gainera holtzak babestu egiten nau. Hor momentu horretan Andoni dago, ni nago, Andoni interpretatzen, aktore lanetan. Aldi berean hor dauden pertsonai horiek ere nigandik ere badute, zerbait edo asko ere badute, baina nolabait ere nik sentitzen dut holtzak zaindu egiten hauela, babestu egiten hauela. Horra, holtza gainean naizen moduan kanpoan egongo banintz, oso ezberdina izango litzateke, eta han segurazki babesik genuke izango. Nik hori sentitzen dut. Eta gero zer ematen ditu holtzak, nire oso zaila egite zait, baina Haian super tipikoa dirudi horrela esatea, baina netzako magikoa da, magia sortzen da batean hor. Edo ni behintzat bizi detena, nik ez dut kontrolatzen. Eta gogoandokat esnatu naiz estrenatu genuenean, Donostiako Poltsiko antzerkian izan zen 2008ko neguan, beraz duela urte eta piko. Lehenengo emanaldiaren ondoren, estrenaldiaren ondoren gainera inbeste denbora ja prestatzen eta, gogoandokat urrengo egunean benetan pentsatzen nula. Baina, hau benetako izan da, ala amets bat izan da. Ze, gainera, igual fokuekin, argiekin, oso kontzentratuan egon ni nerean, baina orduan aurpegiak ere ala moduz ikusten ditun. Ez dakit zer sortzen da, baina ni behintzat oso gustora nago. Oso eroso sentitzen naiz holtza gainean, asko gozatzen dut, horrek ere harritu nau. Orokorrean asko gozatzen dut. Eta asko ematen dit. Eta gero bestalde, konturatu nahi izena da, eta nahiz eta azken aldean emanaldi gehienak, pandemia garaian eman ditugulako, eta askara gaude ikusleen aurpegiak ez ditugu ikusten, baina alare ni oso harrituta nago, lehen elkarrizketa aipatu duzu, ezta? Holtza gainen eta publikoaren artean sortzen den elkarrizketa. Ni konturatu naiz, estenatokotik dena ikusten dela. Jendeak askotan ikusten moduan ipentsatzen, ikuste pasiboak gea, anexitze gea, edo kontzertu batea goaz, eta zutik gaude, gozatu nahi gea, baina iruditzen zaigu taula gainen dauden horiek ez dutela jasoko nola betere gure izar hori edo nola gauden. Dena ikusten da, dena edo gauza piloa jasotzen dugu holtza gainen ere, are gehiago, sekulako eragina du gugan momentu horretan. Ni horrekin oso harrituta nago. Talde berean, nire kasuan oso harrituta nago nola ikuskizun bera izan da, herri baten eta bestean ematerakoan, nola aldatu daiteken hainbeste erantzuna. Flipantea da. Nik badaukat ere irudipen bat, sortzaileen eta sortzearen inguruan, dela zeinen polit eta zeinen eder ikusten den dena, baina sortze prozesu batek ez dauka atzetik sufrimendu handia. Zuek asko sufritzen duzue sortzen, dudak eta zure burua holtza gainean, irudiak ikusten edo autokritika. Zuek hori guztian nola egiten duzu horren lixeriketa? Ni naiz iritsi lixeritzera. Eta nola daramazu orduan? Nik adibidez neure burua ezin dut gehiegi ikusi. Eta horregatik adibidez sare sozialak eta nik ez ditut eramaten, beste taleki batek eramaten ditu. Eta hola, bera da oso, adibidez, kontzertu baten ostean gure laguntzaile bat etortzea eta bideo asko ateatzen dizkigu, eta gero danak egote ditu. Eta
nik ezingo nuke hori egin. Osea, ikusi nola dagoen bideoa igo, osea, ez gustatzen. Eta etzea ohitu, gainera urte hauetan. Eta nahi zoitu ez. Gauza askoren moduan gero ere agian urtek eta esperientziak ere, bueno, ohitu ematen dizu. Agian ikasiko dut, agian oraindik prozesuan nago. Ados. Baina hori. Eta gero, sortze prozesuan, oso polita da sortze prozesua, baina bai, askotan ni bai egia da naizela oso gainontzeko ezer pentsatuko duten horren biktima. Denak, nik uste dut. Pentsatzen dut. Bueno, egia da batzuk gehiago eta beste batzuk gutxio, ez? Hor, denek igual daukagula kezka hori, ez? Baina ni, da, taldekidean erekin flipatzen dute, edo zer txorradarekin, ja, ez da burrela ezin dugu esan, porque es que bestela jendea pentsatuko dago, eta beste esango digutea, eta berlide, relaja, lasai. Ez da ezer gertatzen ez duen horril, lasai. Eta oso urduri jartzen nahi zolako gauzekin. Nik agien ez dizkiotain beste buelta ematen, gauzei, baina, nire sortzaileen moduan eta emanaileak eskaintzen eta nik sortutako zerbaitekin, ni oraindik ere hasi berria naiz. Bai, 44 urtekin, baina hasi berria terreno honetan. Eta orduan, gustatuko litzateke esatea publikoaren erantzunak ez duela eragin handirik nigan eta konfidantzaik eragarri handia daukadala, baina ez dela. Oraindik ere asko eragiten dit. Eta zorionez orokorrean, oso gustora nago eta oso pozik eta nago egiten ari naizenarekin, baina bai, eragiten dit eta asko gainera. Sortze prozesuari dagokienez berriz esaten ari zinana, netzako kasu honetan konfidantza ariketa handia izan da. Nik alde batetik, nik sortu dut, ideia nik idatzen nuen, gero laguntza eskatu dut, laguntza handia izan dut, baina liberen ere ordu asko nik bakarrik eman ditut sortzen. Eta momentu batzuen oso gogorra egin zitzaidan, nik gogoan dokat batez ere, ez dut gehiagi ere azaldu, baina, esnatu nahi zen, kontatzen dugun historia da, Londresen abiatzen da ikuskizuna, ezta? Bertako klub batean Elur izeneko artistak bere showa du, gaur bere showa eskaintzen du eta bar, baina egun hortan, gaina trans kolektiboko artista da, baina egun hortan zerbait gertatu zaio Elurreri eta orduan bere ohiko showarekin ezin du aurrera egin. Eta orduan azkenean publiko etxera bidaliko du, baina azkenean hasiko da bere historia kontatzen. Eta orduan ezagutuko dugu artista horren atzen dagoen pertsona, dela Pello, euskalduna, baserritarra, hortze dexentera nago Euskal Herria utzi eta Londresera joan zen atar. Nolabait esnatu nahi zen, ibilbide hori kontatzen dugu. Bale. Nik gogoan daukat, ordu asko manitula bakarrik, Elurri forma ematen. Elurren azalean sartzen ari nintzen. Eta karo, ni hasi berritan gainera orduan. Gogoan daukat, errentariko dantzagunen ordu asko manitula nik bakarrik, eta orduan, momentu batzutan, gela baten honi bakarrik, forma ematen, ez? Historio honi. Eta nik ikusten duen ze pinta neokan, gelan, nire egon. Txinotan erosetako pikardia eskutre batek. Tako igorri batzukin. Peluka horrible batekin. Orduan, musika jartzen dut, hasen nintzen dantzan. Dantzan, teorian, dantza sexia eta seduktoria izan hartzen zerbait egiten. Eta orduan, tarteka ikusten nintzen izpila horren, da esaten nuen, baina ze hostiatan egin nahi. Hau ridikulua da. Baina xelebren izan zen, enitzala bat ere eroso sentitzen, eta aldi berean nigan eta laguntza eskainezeten horiengan konfidantza izan nahi nula, eta hori izan zen konfidantza ariketa, ez da, pentsatzen hori, venga Andoni egin dezakezu. Eta gainera, gidari honak dituzu, beraz, konfidantza izan zazu, eta zerbait txukun aterako dugu ontatik. Eta xelebren izan zen gainera, lotxa hori nire kasuan muturrera eraman nula, eta azkenean lortu nula lotxa horri kasu hontan buelta ematea, eta egiten nun horrekin gozatzea. Eta hori netzako sekulakoa izan da. Hori izan da, ikusi zen honekin batera izan dituan opari haundirietako beste bat. Lotxa gainditzea eta nolabait horri buelta ematea. Baina ez da beti horrela, Bueno, pena da, denbora bukatzen ari zaigulako, eta gainera banitu nor bi galdera eginen izkizula bat. Bota, askar eta Bega, askar. Behobia, San Sebastian zenbat aliz korritu dizuzuk? Zazpi. Zazpi aldiz. Nik behin. Beraz, hortan bat egiten dut. Bertu zubi bat. Besterik ez zen, bai. Gaur goizan ere irakurri nik Behobia askotan egin duzula.
Eta zuri galdetu nahi nizu, zure Greziako esperientziari buruz, zaporeakekin egon Hori oso zinela. ederra izan zen. Estudiantzaren lehenengo urtean bidai asko egin nituen, haratu nahi bilin nintzen. Eta beste gauza batzuen artean, bereziki, migrazio kontuak eta errefusiatuak eta, asko ukitzen hau gai horrek. Ena barritzen, baina alberan ere, bada zerbait nik neuk ere zetelo bertzen zergatik. Eta banukan aspalditik gogoa zerbait egiteko horren inguruan. Eta orduan, oso kuriosa izan zen, egun batean informazio eske deitu egin nien Zaporeakekoei, telefonoz, bakarrik galdetzeko ea nola funtzionatzen, eta 4 egun geroago Greziarako bidean egon. Baten bere ikutsune bat zaukatelako, eta santzeterako nahi behezu, aste honetan juntzetezke. Ai, Dios, utziazu, denbora neukan gainera, orduan malgutasun osoa neukan, hilabete manunan. Esperientza zoragarri izan zen, oso aberasgarria. Eta batez ere, nik gauza bat nabarmendu beharko banu historia horretatik, dugu hor sukalde baten egote ginen, janaria prestatzen, baina tarten ere bazuden voluntari batzuk gurekin batera ere sukaldean egote ziala, eta batez ere, netzako ederni izan zen, voluntario horiek gertutik ezagutu ahal izatea, herrialde ezberdinetatik zetozenak, eta batez ere, guk askotan daukagun oso historio gogorrak dituzte, beraiek, ezta? Baina pertsonalean eta asko sofritu dute, baina nik ikusi nuen izan zen ere, pertsonaiek daukaten bizipoza, aurrera egiteko desioa, eta mina baina aldi beren ere, beraien bizitzatako alde alai hori ere ezagutu nuen. Eta hori izan zen netzako ederrena. Dena batera ikustea, ez bakarrik beraien dramarekin gelditzea. Segurako bizipoza daukate, eta aurrera egin nahi dute, eta bizimu arruntan izan nahi dute. Eta hori berratik bizitzea, kristona izan zen netzako. Jostakiten komunikazio ikasleak izan zinetelako, Leioan eta Deustu, baina egia erran oso agudo pasatzen da zuekin denbora. Baina hemen ditugu keinuak egiten, beraz test azkarrari ekingo diogu. Azkarra izatea importantea da. Beraz, biak erantzun, bai? Ados. Batera? Bat eta bertze. Zu hasi. Ederki. Ez dira galdera zaiak eta gutxi dira, lasai egon. Venga, 3, 2 eta bat. Goiztiarrak edo gautxoriak? Gaur egun, goiztiarra. Gautxoria. Entzun ala irakurri? Irakurri, esan barru. Hala, baina ez. Bueno, irakurri. Biak. Nik hori esan behar dizut, biak. Zertarako aukeratu bat. Eta irakurri duzun azkena zer? Haren ez lektura fazil irakurtzen, Cristina Moralesen liburu bat. Dantzaren inguru bat. Ni antzerkiari naiz irakurtzen asko azken aldian. Bai, EASek azken aldian bilduma bate argitaratu du eta horietatik asko irakurtzen ari naiz. Eta historia ederrak. Entzuten duzun gehiena, zer da? Musika. Eta musikaren barruan zer? Azken aldian Nouvelle Fenomen izeneko talde batek obsesionatuta nauka. Azken aldean R&B musika. Zein kontzertu ikusteko ordainduko zenukete asko? Ai, mierda. Gaur egun? Jo que se. Hilda berpiztu daiteke nahi baduzu ere norbait, Bai, orduan bai. Bai, Freddie Mercury zuzenean. Ai, Queen, bai. Bai, eta por cierto, esan behar nun, Kerobiakoak zuzenean ikusteko desiatzen ari naiz, eta orain justo diskoa aterako dute 20. urteurrena dela eta ez dute adierazio, baina seguru naiz, kontzertu bira emango duten elkarrekin Kerobiatarrek, eta desiatzen ari naiz juteko. Bueno, hala ere, guazen Queen, asko ordainduko zenukete, zenbat? Bere garairiko paroenean eta oberenean ikusteko? Nik bai, hoxe no, €100. Baduzu behin eta berriz errepikatzen zaizuen ametxen bat? Ez, nik ez. Ez. Zertan sinesten duzue? Jo, oso itxusi gatuko da, baina lanean. Nik elkartasunean. Eta denborarekin, zeri utzi diozue sinesteari? Badagoela jende, pertsona guztiak izatez txintxoa gehala. Ez petzaten ez diotela ezerri utzi, pentsatzeari. Orain pandemia garaian zein iruditzen zaizuei planazo bat? Terraza baten lasai egon, baina lasai da bukatu arte, goizeko 4 arte terraza baten.
Ametsaren historiakin lotuko dut. Nik kontakta nahi dut egin, maskararik gabe, beldurrik gabe, arazorik gabe, desiatzen, dantza egiteko lagun eta gorputz ezberdinekin batera, eta izerritan blai bukatzeko. Irakurri aldi zuten ez baita etorkizuna? Bai. Asmatu zuen? Batek ez, 0, eta besteak ikusi beharko. Duela ez asko izan zen. Eta azkena, zuri? Kriston beldurra ematen. Beldurra. Eta azken galdera, zein da zuen superboterea? Suposatzen jendeari parra egin araztea. Bai. Bai. Txango nuke baiet. Pixka gamberra naiz. Superbotere derra da? Ja. Niri etorri zaidan burura etorri zaidan lehendabizikoa izan da entzuten daki dela. Superbotere bat da hori. Bai, esan bai. Bai. Ba, listo, hori zentezta. Aupa. Mi esker. Bali Hernando, Andoni Mutiloa, mila esker. Mila esker zurei. Oida entzulei eta ikuslei gogoratuko diegu, bakoitza baduzuela zuen orrialde weba, non esan dugu, holtza gainean ibiltzen zatela, beraz agenda ikusteko, nahi baduzu esan zein den zuen ataria, zuen agendaren berri izateko. Ba, bueno, gure taldeana, lierband.com. Bere kasuan, esnatu naiz kabaretarekin abil, baina egitura bat sortu dut Elur etxea izena du. Elur.eus webunean sartuz gero, hortxe informazio guztia. Orain maiatzen gainera emanaldi dexente izango ditugu Euskal Herri osoan zehar, ilusioz beteta nago gaude, eta bai, hortxe izango duzu informazio guztia. Eta bestera, Elur etxearen Facebook eta Instagramen ere. Hori da. Guk ere Instagram, Facebook, Twitter eta dana, lierband ustet. Sabezela nik ez ditut eramaten. Kultura beti da oso osasungarria. Bai, mesedez. Beraz, eskerrik asko, placer bat izan da. Eskerrik asko zuei. Plazerra. Mila esker. Elkarrezautzia, bai. Ederki.